Eso dice acá el púa, al púa. Spuru. Hágame a Spuru. Oh, ¿Caso oyen? no, se me ha... Se me... O no, oso ondo, gustora. Urtaga. Bai, gustora pure kasan gustora ginean. Ba... Oso polita juntza. Bui, emozionatia niretzat. Ba... Eta... Nire zetere... Publikoan... Nengoela ere... Maluko batzu... Egon Bai, izitzen... bai, eta Ira... askoik esan die. Ba... Emozionatu intzela, ni neure bai, porque alako sorpresa esan dana. Sorpresa ikaragarria. Eta gustora honetan. Bai. Estrella Getarikoa. Ni eta jarra. Bai. Zenba gauza egin dituzu. Getaran. Telebista Telebista mundua. asko, ba, Asko. hasi nitzanetik, asko. Telesailatik hasita, Goenkale, Martin, Goenkale. geho, eta geho beste bat egin duen, zea, eskamak entzen. Okamak. Telesailatik, geho, pelikulak, bastante, bueno, pelikulak ezagunenaren Ba. honen atzian, laro egunean, Bai. geho loreak, eta, bueno, zean, ekinuan, ze txiki bat, agertu nizan, gutxi, haundi jan. Aurria. Baina hor lehengo naztu intzaten zatia. Baina hor lan egin du nire semeak. Aba. Nire semeak intzuan apaizena. Jonek. Apaizen papera nire semeak intzuan. Haundi jan. Bai. Ba. Bueno. Aper txikila baino, importantia. Etxea, zerri dutitzen, atzeaka, junten babea pizkat, goenkalera. Bai, bai. Nola izan zan goenkalera juteko edo bultzatu Bueno, zintuen. Goenkale hasi zanean nik Ba. ikusten nuen da euskaraz da. Pentsatzen nuen, jo, euskaraz nik egin nuke basoze. Eta inuan deitu. Eta bera deitu nuen da, zan omeno, zenbat urte nitu, hirurogei urte nitu orduan, hirurogei kumplitzeko. Eta antzerkin zera, inula gaztetan baino, ustarako elizteraia kaba proba bat oso zeitia. Pala deitu nuen da, deitu zegoen, bueno, ba, kasti matea deituko tan, puntzan kasti bat itea. Eta esan zegoen, bueno, ba, momentuan ez tozultzako zure adineko paperika, oden kale, baino, badi ma dago deituko. Handi gutxira deitu ziren, Doloresen papera iteko, emakume gaizto bera. Eta ala sinitza, oso gustora, oso gustora nintza. Eki otorri zan, Martin. Zenbait urte egon kaleko? Goenekala bi urte nituen ikusten da, bi urte eta bi horrela nituen. Eta zuge lehenengo lana izan da zerbait eman zizun pertsona biero. Goenkalek zerbait eman dizu edo ikasketaren bat edo. Bueno, hasiera Goenkalen izan zen. Eta ni oso gustero nintzen, eta gustatu zitzen kamara horrian lan itea. Eta ondo, ba, Goenka lehi esker, inditut gero beste danak. Eta gero, ura bukatu eta zeituan etorri zen, zea, Martin. Martinez. Oso ondo, oso oso ondo. Klar, ez que zan bateran desberdin hasia, ura zan komedia bat. Ba. Eta oso ekipo ona gina be. Oso, ondo, klaro, familia bat ginean, eta familia bat bihurtu ginean. Rekan beste urtian elkarrekin, eta oso ondo, oso gustora. Baina Martin esan dezakegu ez dela atal oso luzeak, zeu 5 minutukoak edo orduerdikoak. Bai, hor bai, holakon bat, baina aintzian politak. Bai, Gustora parre iteko moduan. eta Bai, gauetan. bat, ani izatu nana da. Ze, Martin ikusi, eta gero pospozik lota. Claro. Ikusten zenune. Bai.
Bai, ta ohandikan egoan ematen duen oxime oso berandu. Eta batean botatzen du. Eta gustora ikusten dut eta parri gustora pasatzen dut parri egiten dut eta. Bai. Bueno. Oso son polita. Gero izan duzu, eskama kentzu. Bai. Zer eta ez zuhoak eskama kentzen edo, zein izan zuhu papera edo. Bueno, nire papera beti bizela, ba, hango amunan izan. Eta, bueno, mainilerri bateko bizitza zen, maineren bizitza zen, eta eskabetxerak zian ala nahiten zuenak, eta gauz hango problemak, langileen problemak, eta oso ondo juntzan, polita zen. Eta nire papera, klaro, nire, oso polita zen nire ere. Zan amona, dania sartzen zen amona, baino beti launtzeko zeon amona. Eta bai, gustora, gustora, ekipo honakin. Ni beti danekin oso ondo moldatu nahi, eta suerti eukidet oso ekipo honoa gertatu zen beti. Tokatu zen. Ba, eta suertea edukidezula, eh? Horlako lanetan, pautea ez zera batek, eh? Bueno, pasako gea, ondo iruditzen bezazu, pelikula abeloetara. Habe, logeak. Bueno, logeak baino lehen, okagaitzu baneko, lago bai legunea. Laro bai legunea. Hemen dakagula. Bai. Lago bai legunea. Historia, pintxia. Pelikula ona. Ona. Ona, guretzako, niretzako aurrenengo largometrajea, porque... Leno, pelikula bai initu, eta hau baino leno. Bai. Baino paper mos batzuek, baino protagonista bezala ginean. Maria Xun da... Maria Xun pago batani. Eta... Karo, oso paper... Naiko esa, oso importantia eta oso gona esan. Potentea. Potentia ziaro, bai. Eta guk askotan komentatzen genuen bilo, Maria Xun da bilo baino. Gurabek, seguro alda behar guk ingiago deula papera eta pelikula guk ingo deula. Eta behir esan ebai, Jose Mari eta Joni, bilo, zuek seguro atzerete guk. Papera ondo ingo dela eta pelikula ondo erten godula. Eta bai, oso ondo erten zuen, oso polita da, laro egunean, oso oso polita da. Eta premio asko hartu gendu zen. Ba, eta ni negala egin dut. Pelikula horrek. Bai, eh? Ba, unkega guen. Kega, bai. Zerbaitzen, ez dake, huengo, amorio ezeko pelikula beti. Edo normalean ezaten dira neskata mundia, eta pelikula original bat egiteko gubertzela bizikabek nugalde batean neska eta neska egitea nekpasada bat iruditzen. Neskak ez, adineko bi emakume. Eta hori nahiko delikagoa zan hori dira, eh? Ausartak izan zian. Ausartak izan zian. Bueno, izan zian eta izan zinietan, eh? Zagaituk, zuek biok ere oso ondo egiten duzue, eh? Bai, bai. Ba, oso ondo moldatu ginean bizo. Oso oso ondo. Ezan ginean frantzizan, zer batian. Nola da, pelikula orkesten festival batian, eta lau estatua karri gendu zen. Aurrera matzioen, Meyerville, Frantzizan, Katrabin Jour, bilo ginen estena jo bat matzioen. Geo, bestia zen, mejor premio del publiko. Jende bak zu, zinete gertzen ziren, epeze ematen duen, botua botatzen, bai. Eta publikoen premizioare hartu gindu, atzea bizo, bizo gana estena zuat hartu gindu zen. Eta gero eman zuen, mellor aktriz, bizo ibana. Mejor atriz, itziar da, Maria Xun. Eta hor nire fobian da hartu gindu zen zeak, eta guztu hartu eginean. Lau zeekin, lau figurekin, bai. Eta, bueno, frantzizan bitan zangean. Beste bat, Italiane, bai, daro behin, bai,
Orduan ni jo nintzen nire semeekin. Eta han pelikulaik eman zion premiua. Iru premio, iru sari zian, iru gara saria, antzio laro gai egunean. Eta ni Mexikon esan nintzen baitare. Bai, pelikula noi esker, Mexikon joko nintzen. Eta han eman zien, urte espezial, nahi, eta gustora, gustora oso. Etxekoak zer esaten dizute? Txoko, guan, bueno, guan, jazta, guan. Asimilauta daka, Baina, asira, ni pentsatzen dut, normala da, asira, pixkat, klar, irurugi, pekin ama asitzea telebistan. Eta asira, pixkat, zea, eukeko zuen, reserva pixkat, baina ez, guan gustora dabe, okondetu dabe. Bueno, ikusiko dugu, lagorrei, egunera, pelikulako, Trailerra. Trailerra. Oso ondo. Ikusi da eta horretzen da kasura gure hitzean. Lagun honak zinete orduen. Bai, niretzat oso lagun berezia zen. Horain denborarekin ikusitza, nire ustez berarekin maite maindu nintzela. Galduta nabil. Son astuta. Bueno, decía, hoy cosí el togo, María Sunami, María Sunita, su siguiente protagonista, hoy es algo, premio asco, y la base de tu vida, pues es Francia, pues es Italia, vaya, el lindo su beste película para no ia ia oskabetaga egiten daza. Ia ia ia. Ateaino junginan ateaino eta etxuna tikiriki. Loreak. Loreak, bai. Ederra, lore, ederra. Zepoluta. Eta transmititzen nuen espiritua. Bai, oso ona, bai, bai. Tapitu ze gauza, utzaran, total, lore batzu edia. Loriak. Eta lore batekin, lore batzukin, ze historia eta leizken. Zenbat historia. Ba. Lore batzukin. Eta zenbait sentimendu, eta zenbait jokabide, eta... Bai. Ez que lori eta niako, bare, Josue. Harri egiteko, posa amateko, neharriteko, segun, klaro. Gainera, Ala esatu du izen buruak ez logeak. Ez que logeak dira eta loge inguruak gertatzen dara. Nana,
Bai, bai, lore batzuen inguruan ba. Dana historia denan zertzen da, bai, bai. Eta hori nahi, barzena ez du esatera, irudite zain, bai, zuzen darutzako egin, bai, gildoi lania egita pasada, bai. Bai, bai, bai. Begira, zine udaleko batzutak, zine udaleko batzutak, eta gizitzaikun txabela bat emetea Jose Maria goena da. Eta hoi... Atorra da zen. Eta hoi, esetu zunez, alako pelikula bat emetea. Ja. Handia da. Bai. Bai, bai, merito ondila daka e. Merito ondila daka e. Gio dia ez dekipa oso, ez dekin nola esan eskueraz, sensibilidade ondiko personalia. Sensibilidade ondiko dia, eta hori egertzen da, pelikuletan da, pantailan da, egertzen da. Bueno, ikusi dugu, lagabai eguneak eko, teloga, bai, ikusi nahi dugu, zube, bilduma eta bai, akuto belanetan, ikusiko dugu. Bai, bale, bide zona. Chau, tenía mucha sed. Cristina, llévatela a la sala de espera. No, quiero estar con él. ¡Llévatela! No, por favor, no me haga eso. No, se está muy bien atendido. ¡No me haga eso! La lleve, no se la lleve, no se la lleve. Tranquila, Manuel, se va a hacer daño. Está bien, llévese si quiere, pero no le dé más agua, por lo que más quiera. Quédate aquí, Dionisia. Estoy aquí. Ya está. Recuerdo de olvidarte. El marinero nunca se rinde, porque el destino no existe. No es mi marido. Somos vecinos. He estado muy sola y él es el único que me ha cuidado. No sé lo que hubiera sido de mí sin Julián. No creo que se recupere. ¿Habéis conseguido cortar la hemorragia? Tiene hemorragia peritoneal en sábana. ¿Y eso qué significa? Pues que su sangre no puede coagular. He pensado que les gustaría estar aquí los dos juntos, porque en cualquier momento... Iruditzen, koskorra zeleko, eh? Bai. Aizu, zu bortzen ulertzen duzunez, interneti mirez, inbertitu aldeiteke. Jakina, bai. Abeta, ze behar da? Beno, ba, modema, kreditu txartela, eta espiritu abenturatzele apur bat, eh? Oli bakarri, hori guztiet daukat, zatoz nirekin. Hola. Nire gela da. Aina, erotu egin altzera, nire handri gaiago joan dago, eh? Ba, eta ordena gaiuan nire gelan, ala bestie berriz. Zugatzen da pentsatuko ba, ni. Ni zurekin dar. Bueno. Honek guztien du, ni pederazta nahizela. Hau ikusen zeltugu, akto gelan, eta? Kasi magutin, kasi gongkala, kasi bestean bat pelikula. Eta ni, gauza bat komentatu nago nuke. Abes balza. Abes balza bat eta. Abes zendatu. Asko gustatzen zen, abestia, asko. Eta abes batzak, nintzen nahi, klaro. Jute nahi. Eguna, bueno, aurten... Ez nahi zuen nira gabonak pasata geho, zatek lanien jarru nahi, guain arte. Eta geho, azte zantzun opor batzuk hartu ditut, pixka deskantzatzeko. Zatekoan, uda, gorra, dakateta. Eta aspaldi zan ez nahi zuen, baina asko guztan zat, abestia, eta hankuten nahi. Eta sorpresa derra mantzien. Sorpresa derra mantzien, ja. No. Nola izan edo abes baltzak? Eskola kantorun. Eskola kantorun. Eskola kantorun. Dela parroke, klaro, ezke nean galtatu zinean, da abes batzata, bai, klaro, parrokia da, Santa Maria la Real, parrokia da.
Baina, abez batzai, eskola kantu dut. Da, ni niren nervios, nervioski, ah. Egin zan akordatu, eskola kantu dut. Zatiela. Bueno, guan badak edanak eda, eskola kantu dut. Ba, hori da, eh? Da, iglesia parroquial. Eta, zenbait urte, abez batzai. Zautza bizitzoko nintzenetik, hogeita, etek zenbait urte dian. Lehen doketazan bizitzen zainan, eta eko okoro guten nintzen. Eta ge urte batzuetan egin nintzen bitan. Gute nintzen, getaira eta zautzen ebai eta bitan, baina geoia, klaro, edari ere horre, eta... Eta zautzik ara autobusia joan da, torri eta leguan da, neko gorra izen zizaten da, getaiko ala genuen. Eta guak, amen. Zauzkoan segitu iten, dute. Itzea. Hogeita gez urtia. Itzea. Ba, mila esko, etortzea gaitu. Zene ilusioa hundia. Bueno, nire bai, placer bat izan da, gusto den nahi. Eta segi hogela, gogotxo, indagotxo, eta zuzean bezalakoa izaten. Bale, ditzea. Bale, eskerrik asko. Bona. Eskerrik asko. Agur. Asko suerte ona, zure zean. Ba, agur.